Goilenen izan da garrori piztu debana, ausartzi edo onesgun. Ausartzi ordea fin honets indardun, amodio ausartzan ta onesle usartzi. Etzeban aberek uste egotzi, zeure ausartzian zerbait izigun. Zegokan gustu bati etzan mindun, zure onesgun txingartzen zanari. Hauxe, eskutagai zeure esposaren, garturik irten zan hain biziro, non arraio bati da berdindu. Da tximista hainbero honi, zeinaren polborak mirets danean luzaro, balaren indarra zion fidatu.